Ni eneko sagastume naiz, antzolakoa naiz, eta 23 urte ditut. Enekoren aldaketa 12 urte inguru horietan suertatzen da. Antzolako eskolatik Bergarara pasatzen gea DBH egitera, eta hor bildur pila bat azaleratzen dira, ez? Nik uste 12 urtetako aldaketa hori, berez ez dela nahi bat, dela revelazio bat danaren aurka. Ezin dut gehiago presio honekin edo arrotz izate honekin, eta ez naute haul ikusiko. Pertsona nahiko sentsiblea kontsideratzen naiz, eta orain gai naiz ez, esateko. Baina momentuan, ez, eneko ahultasuna bai zera, ez. Eta pertsonaje bat sortzen duzu, pixkat indartsu zarela erakusteko, eta niri inork ez nau zapaltzen mezua bidaltzeko. Esango nuke nire gurasoek ez dakitela ezer. Suposatu gauza asko, baina jakin ezer, nik uste oso ondo tapatzen nuela, ez? Eta gero, etxean ezin nuen ezer esan bat zeon nire aitona, ari bai hori nire konfort pertsona zen, edo nire konfidentea zen, eta ari bai esaten izkion, zer egiten nuen da zer ez. Beti esate zian, gaztelaniaz ez, no te enganches. Nik uste droga mundun sartze zianean, garrantzia handia ematen diogu. Alkola eraten duen momentuan, gorputzak beste gauza bat eskatzen dugu. Hau da, nik 2 trago hartzen ditut, eta tabako eskatuko dit lehenengo. Beste 2 hartzen baitut, beste sustantzia bat eskatuko dit. Sustantzia hori erosteko agian dirurik ez dakat 12, 14, 15 urtekin, eta zeitezu, 2 euro botatzen baitut eta 20 ateatzen baitut, superrondo, porque agian erosi halko dut, baina galtzen bat. Eta aitona monek edo diru bat zekaten ikasketetarako, eta nik 18 egiten ditudanean, diru hori nigana etortzen da, nire kontura sartzen da. Eta nik konturatzen naiz, 2 urtean, kriston diru pila gastatu dutela. Zertan? Drogatzen, festetan eta makinetan. Eta orduan nik diru hori amonari bueltatzen diot eta esate diot. Gorde, egin nahi dezuna, baina nik ezin dut euki, eta horria erabatea edo beste esaten dut zer ari dan gertatzen, edo igual ez dut esaten nola garbi, baina mezu txiki batzuk bialtzen hasten ez. Laguntza eskatzen dut, eta hasieran psikologo 2 edo 3 psikologo ezberdinekin probatu nun, eta hori nik nekiena esate ziaten, baina erantzuna nola etzan nik nekiena, baina haratagokoa frustrazioa zetorren. Psikologoak guztien ditut, eta saiatzen ez nire kabuz, naiz irtengo, irtetzen naiz ez dut edango, horrela naiz drogatuko, ez dut jokatuko, baina gero ez da erreala. Zu jaikitzen zara eta lehenengo gorputzak eskatzen dizuna momentu baten da droga. Eta hoberatzen zea, eta igual ezin dezulu hartu. Egun guztia drogatu intzelako. Orduan hasten dira hor gora bera gorputzian, antxietatea etortzen da, eta antxietateakin batera depresioa. Lehen arretako medikoaren gana juten naiz, eta esate jot antxietateakin nabilela, ezin detela loin, oso triste, goibel nabilela, eta emate dizkit pastilla batzuk, depresioan dako eta beste batzuk antxietatean dako. Ondorengo 2 urteak niretzat nahiko konbulsuak dira. Ez dut nire tokila aurkiten, ez dakit norantza dijoan nire bizitza, eta horrek larritu iten hau, asko. Eta erabate edo bestea, puntu horietan bilatu nun arrasateko psikologo bat, eta asko lagundu zian. Asko lagundu zian, bai erlaxatzen, bai gauza batzuk gainditzen. Eta ondo ni joan, eta 2022ko otsailaren 3an nire aitona hil zen, nire eskuetan hil zen, ohean. Eta arek beste bajoi, oraindik puntu sakonagoa eman zian, ez? Kriston bajoi uneak eukitzen dituen. Eta horietako bat, gertatu zitzaian, 2023ko, abenduarak 26an, juergan irten ditan,
oso ondo pasanun, tal cual, pascual, baina kontsumitu nun. Eta larun bat guztia pasanun kulpabilitate sentimendu handiarekin. Ze hostia, eta hola ezin dut. Eta sentimendu hori benetan txarra da. Orduan, zer esaten, neko loin behar dezu. Loin behar dezu, ala edo ala, mozkortu nintzen. Eta uste ez, esan diatenez, antxiolitiko kaja oso bat janun, uste diazepanero, lako zezer. Lako medikamentun baten kaja oso bat janun, eta hilda aurkitu ziaten. Eta esate diate sobredosi bat eukide dela. Eta sobredosia da. Nola gestionatzen dezu, nola kudeatzen dezu hori? Nik ongi ez nuen kostienteki egin. Ez zen suizidio intento bat izan. Ez nuen nahi nire buruaz beste egin. Nik lo egin nahi nuen. Seguro, nago hortaz. Baina ez dut gogoratzen, zer, ez nola, ez non, zer egin nuen ez dakit. Uzitik irtetzen nahi zenean, bai psikiatra batekin egoten naiz, baina egia esan da, ez da oso lagungarri, bai da segimentu bat iteko, nahi gabeko suizidio saiakera delako, eta protokoloa hori delako, baina benetan lagundu zidana Arrasateko psikologo bat izan zen. Harek eman zizkian benetan pautak, eta pena, tristura, impotentzia, nolabaiteko ziurgabetasuna, kulpabilitate, emozio handi oso sakona, eta faiatu egin dezula, sentitu dezu. Hasteko zuri, norbere buruari, uste faio handia egin diozula, eta geho familiai. Familiai zein lagunei inguruai zenbat min eman diozun nahi gabe, eta kriston kulpa sentitzezu. Gaurkoeneko nik esango nuen indartsua, adoretsua, ez? Pixkat beldurrak kendu ditugula esateko zer egin dugun. Egin duguna egina dago, eta uste dut oso importantia dela azaleratzea. Hasteko norberak kriston pixuak entzen du bainetik. Eta uste dut jende asko, gazte askorentzat lagungarri izan daitekeela.